Kaixo, arratsalde on eta ongi etorri gaurko gure hitzaldira. Gaurkoan WhatsApp eta Telegramareko stikerrak sortzeko dauzkagun aukeratako batzuk aipatuko ditugu, bale, eta horren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan. Betiko moduan, hitzaldian zehar dudaren bat edo kezkaren bat izan ezkero, komentarioen atalean idatzi mesedez eta hitzaldean zehar noizean behin begiratzen joango naiz eta erantzuten saiatuko naiz. Bestela hitzaldearen amaieran berriro ere begiratuko dut eta erantzuten saiatuko naiz. Vale? Bueno, pixkat, ziur WhatsAppek edo Telegramek eskaintzen dituzten aurrez instalatutako stiker pakak erabili dituzula edo jaso duzun stikerren bat gorde duzula. Zure stikerrak sortzea gustatuko litzaizuke? Bueno, WhatsApp, Telegram edo horrelako aplikazioak erabiltzen ditugunean, ja berez ekartzen duzte aurrez instalatutako ikono batzuk esan zen, bale? WhatsAppen kasuan ikono hauek 3 zatitan banatzen dira, batzuk emotikonoak izaten dira, irudi hontan gezi bat osatzeko emotikono desberdin pila bat dauzkagu, bale? Horiek emotikonak dira. Gero, WhatsAppen kasuan, beste bi atal izaten dugu, stikerrak, ikonoak pixkat irudiak handigoak izaten dira, beste estilo batzuktakoak, eta gero GIF-ak deitzen den ere izaten dira. Kasu honetan, stikerren inguruan hitz egingo dugu. Orduan, WhatsAppen kasuan, Telegramen kasuan, aldez aurretik ja baditugu stiker batzuk. Baina horretaz gain, guk sortu itzazkegu stikerrak guk nahi ditugun irudiekin. Eta horiek sortzeko aplikazio batzuk dauzkagu. Kasu honetan, 3 aipatuko ditugu, baina betiko moduan eta telefonoko aplikazioen gertatzen den bezala, aplikazio asko dauzkagu hauek egiteko. Baina bakarrik aukeren artean 3 hauek bakarrik aipatuko ditugu. Sticker Maker aplikazioaren hasiko gara. Badakizue, bai aplikazio hauek edo beste dozein aplikazio lortzeko, gure betiko aplikazioen dendan eskuratuko ditugula. Androiden kasuan, Play Storeko dendan eta Appleen kasuan bere dendan. Betiko moduan, edozein beste aplikazioekin egiten dugun bezala, kasu honetan ere, aplikazioa lortzeko toki berdinera joango gara, bertan izena sartu, deskargatu eta instalatu. Instalatu ondoren, ja erabiltzeko prest gaude. Bai Sticker Maker, bai beste biak, Stickerly eta StickerUp, 3ak antzeko kontzeptu erabiltzen dute, eta da gure stickerrak sortzeko lehenengo sticker pakete bat sortu behar dugu, da karpeta bat izango ez bezala. Eta karpeta horretan guk sartu ditzazkegu nahi ditugun stickerrak, hor badaude limite batzuk, baina ez dago bakarrik sticker bat sortu beharrik, baizik eta 5, 10, 30 nahi ditugu ere sartu daitezke. Eta gero igotzen duguna dira, sortutako pakete hori eta pakete horren barruan dauden sticker guztiek da, bai WhatsAppera edo bai Telegramera igoko ditugunak. Sticker Makerren kasuan, irikitzen dugunean, egin beharreko lehenengo pausua da, komentatu dudan bezala, paketea sortu. Paketea sortzen dugu eta paketea sortzeko izen bat eman behar dugu eta izen hori idatzi behar dugu. Ben paketea sortuta, bere izenarekin, hemen irudian ikusten duzuen bezala, paketea froga deitzen da, eta gero hor barruan ikusten zuen karratu txiki batzuk, eta hauetako karratu bakoitza esan ez egun sticker bat izango litzatekela. Kasu honetan, gutxienez 3 eta gehienez 30, hau ez da Sticker Makerreko limitea, hori hurrengo aplikazioko limite bada, Stickerlyk dauka limite hori, baina
sticker makerrek ez dauka limite hori, bale? Bueno, behin paketea sortuta, hauetako karratu batean sakatuko genuke, eta hemen irudian ikusten den leiho txuri hori agertuko litzateke, bale? Bertan, aukeratu behar dugu, nolako stickerra sortu nahi dugun, bale? Bertan izango genituzken aukerak, argazki bat atera, galeriatik argazki bat aukeratu, artxio bat aukeratu, bibliotekan daukagun, memorian dauzkagun sticker bat aukeratu, edo tekstua bakarrik, bale? Gero ere badago beste aukera bat, selfieak, bale? Baina, bueno, azken hori argazki ateratzea bezala da, baina beste kamerarekin. Bueno, hor aukeratuta gero, hemen bi irudi dauzkagu, ezkerreldeko irudia agertuko litzateke, bale? Segun eta ze aukera, testu izango alitz, testu idazteko kasu honetan, argazkiren aukera aukeratu dugu, eta hemen egin beharko genukena, behatza, pasa, irudiaren ertzetatik, bale? Hau da, moztu nahi dugun horretatik behatza pasa, eta berak gero, ikusten zuen marra urtin bat agertzen dela kubo edo botorren inguruan, bale? Behatza pasata gero, berak marratxo hori jartzen du, bale? Zirkulu hori edo marratxo hori zirkulu hori itxitakoan, berak automatikoki irudia moztuko du, bale? Eta zirkulu edo forma horren barru aldean dagoena utzi egiten du, eta kanpo aldean dagoen zatia borratu egingo luke, bale? Horrela, nolabait paketea osatu arte, edo, ez daukagu dana bete beharrik, bale? Bakarrik 2 edo 3 egin nahi balin betugu, 2 edo 3 bakarrik ez da zer gertatzen. Eta, behin, hau ere, nahi ditugun ikono edo sticker hauek sortuta gero, behaldean daukagu botoia, bale? Agregar a WhatsApp. Eta berak automatikoki WhatsAppera igoko luke pakete hori, bale? Horren barruan dauzkan sticker guzti horiekin. Orduan, prozesua errepikatuko genuke WhatsAppera igo baino lehen, bale? Paketea sortu, stickerrak sortu, orduan hor, banan igotzen goaz, eta guk erabaki arte, pakete hori osatuta dagoela erabakitzen dugunean, orduan WhatsAppera igoko genuke, bale? Nahiko simple da, eta beste aplikazioetan ere, prozesua oso antzekoa izango dugu. Kezkarik ez zehatzi, gogoratzen dizuet, zalantzaren bat izan ezkero, komentarioan atalean idatzi dezakezuela, bale? Bueno, kasu honetan, stickerli aplikazioa, oso antzekoa da, baina kasu honetan ere irudien ikusten den moduan, ezkerreko irudien ikusten den moduan, ja hor sticker pila bat agertzen da. Beste pertsona batzuk sortutako stickerrak ere lortu itzazkegu guk ez da sortuko da. Hau da, automatikoki horiek deskargatu eta instalatu itzazkegu. Zentzu horretan askoz erosoagoa da. Eta kasu honetan ere, sticker animatuak sortu daitezke. Hau da, mugitzen diren irudi horretan edo sticker horretan, mugitzen diren elementuak egon daitezke. Eta nahiko simplea da. Hemen ere, ezkerraldean, behaldean daukagun botoi plus ikono horrekin daukagun botoi horretan sakatu, eta bertan paketea sortuko dugu lehenengo, paketari izen bat emango diogu, eta hor daukagu aukera pakete pribatua edo ez sortzeko aukera, bale? Pribatu izan ezkero bakarrik guretzako, ez badago hori aktibatuta, bestek ere, guk sortutako sticker horiek deskargatzeko aukera izango lukete, bale? Eta behin hori eginda, aukeratuko nuke sticker hori normala edo animatua den, bale? Animatua izango litzateke, hori, mugitzen diren elementuekin. Eta ikusten zuen zela, diseinu eta pixkat alatzen da, baina praktikamente gauza bera, bale?
elementuak aukeratu, koloreak jarri, elementuak irudiari gehitu, vale? Orduan, stikerrak sortzen joango gara, paketea osatzen, eta bukatzen dugunean, pakete hori WhatsAppera bidaltzeko aukera izango genuke, vale? Ez dauka desberdintasun handirik beste aplikazioekin, vale? Danak osantzeko dira. Orduan, baduzka hemen ikusten duzu zela aukera txiki ezberdinak, kolorea gainen marrazteko eta lako gauzak. Hemen ere ikusten aukera, testua idazteko no izango litzateke, testua idatzi, horretak gero testuaren letra mota, kolorea ere aukeratu daiteke, etiketak gehitu daitezke, etiketak zeren gero hemen bilatzeko garaian, jendeak igo dituen stikerriek ikusten ditugunean, horiek etiketa dauzkate, eta bilatzeko etiketa horien bitartez bilatu itzazkegu, guk nahi duen gai edo pertsonaten arabera, edo horrelako gauzak. Vale? Bueno, hobetako aplikazio batzuk, bai WhatsAppera eta bai Telegramera igotzen uzten dute, bale? Ez bakarrik Instagrama, baina orokorrean gehienak bakarrik Instagramera igotzen uzten digute. Baina azkenean oso antzeko izango da. Hirugarrengo aplikazioa ikusiko dugu orain, StickerWrap, Create and Share, bale? Hau ere gauza berdina. Pakete bat sortu behar dugu, paketeari izen bat jarri behar dugu, kasu honetan autorea idatzekegu, bestetan ere aukera egoten da. Nork sortu duen, bale? Jarri zakegu, egilea. Eta hemen ere gutxienez hiru sticker sortu behar dira. Eta hemen aurrekotan bezala, irudiak izan daitezke, testua izan daitezke, oda testua irudi bezala sticker moduan jarri sortzen dugu, edo beste sticker, bibliotekan daukagun sticker batetik hasi gaitezke, bale? Testuaren kasuan, hemen bi irudi horiek testuaren kasua dira, bale? Goikaldean daukagu karratu bat, non bertan idazten dugu sticker horretan agertu behar den testu zati horrekin, eta gero, beherago, testu honen ezaugarri ezberdinak, bale? Letra mota, testuaren kolorea, testuaren alineazioa, itzala dokan edo ez, itzalaren kolorea, itzalaren efektuak, ezaugarri asko, bale? Gero bigarren irudian, izango litzateke testuaren letra mota aukeratzen dugunean, horrek ustezue letra mota ezberdinak, lista bat. Horrela gauza ezberdinekin. Irudien kasuan, beste oso antzeko izango da, argazki bat ateratzeko aukera, edo memorian daukagun argazki bat hartu eta hori aldatu, lehen ere esan dizuet, aplikazio hauek danak oso antzekoak izaten da beraien artean, ezberdintasun oso txikiak izaten dira. Beraz, paketea sortu, stickerrak sortu, eta behin sticker pakete hori osatuta daukagunean, paketea igotzeko aukera izango dugu. Beti bezala, igotzeko behar izango duguna da, kasu honetan, bai edo bai, WhatsApp instalatua izatea, eta berak automatikoki igoko digu. Ez badaukagu instalatuta, lehenengo aplikazioa instalatzeko eskatuko digu, Play Storera edo aplikazioetan dara bideratuko gaitu, lehenengo aplikazioa deskargatu da instalatu, eta ondoren, utziko digu pakete hori igotzen. Aplikazioa ez daukagu, ez dugu aukera hori emango. Eta gero behin igota daukagunean, stickerren atalera joan ezkero, bertan ikusteko aukera izango dugu. Kasu honetan, Telegram eta WhatsApp ezberdintasun batzuk dauzkate. Eta Telegramera iguala izateko ezaugarri batzuk eskatzen dira. PNG formatuan egon behar dira, gero fondo gardena izan behar da, neurriak, stickerren neurriak
azken irudi bada, eta pixeletan neurtzen da, orduan neurriak 512 bider 512 izan behar dira, eta artxibo edo sticker horren tamaina, 64 kilobait baino gutxigo izan behar du, bale? Eta irudia kasunetan stickerra irudi horiek nolabait pixkat kontrolatzeko edo helburu horiek lortzeko hemen 3 aplikazio euskagu, bale? Lehenengo aplikazio batekin ezkerraldean daukaguna, irudiaren fondoa kentzen dugu, bale? Adibidez, pertsonaren baten irudia hartzen baldin badugu eta atzekaldean zuhaitzak baldin badaude, aplikazionekin atzekaldean dauden zuhaitz horiek kenduko ditugu, bale? Bakarrik nolabait pertsona uzteko. Orduan, hasteko aplikazio bat irudiaren fondo horiek garbitu edo kentzeko. Gero, beste bat irudi horren tamainak aldatzeko, bale? Tamaina horretan sartu alizateko, bale? Lehen aipatu dudan 512 bider 512 pixeleko tamaina horretan sartu alizateko. Eta azkenekoa tekstua irudi baten sartu alizateko, bale? Azkeneko ere beste bi aplikazioak ere ez dira bakarrak, bale? Lan hori egiteko aplikazio asko dauzkagu betiko moduan. Orduan, aplikazio bale, irudiak kentzeko aplikazioa instalatu eta argazkia aukeratu beharko genuke, gero ezabatzeko tresna aukeratu, behatzarekin borratu nahi duguna kendu, eta hori gorde, bale? Horrelako tresnak danak ia bat daukate atzetik, bale? Inteligentzia artifizial bat daukate atzetik, nolabait beraiek detektatzen dute, guk segun behatzen hori pasatzen dugun, fondoa zein den, eta beraiek hautatzen dute zein den fondori eta gero ezabatu, bale? Aplikazio hauek ez dira beste munduko ezer, bale? Ez dira aplikazio bakarrak, hau da ez dira aplikazio berezi bate bakarrik aplikazio dago lan hau egiteko, ez. Hau egiteko aplikazio asko zego, Snapseed edo beste asko dauzkagu horrelako lanak egiteko, bale? Hemen, beti esaten dizuan moduan, hau bakarrik hautako aukera bat da. Beste aplikazio hau, nahiko ondo datorkigu, sticker horren edo irudi horren tamaina moldatzeko, bale? Zere, Telegram, zentzu horretan nahiko zehatza da, bale? Beraz, goikaldean ikustezuen, altuera, zabalera, eta bertan jarri behar diogu ze tamainatan nahi dugun, bale? Goikaldean, zertan neurtu nahi dugun, pixelak, milimetroak, zentimetroak, bale? Pulgadak, kasu honetan, pixeletan neurtuko dugu, zeren Telegramek pixeletan ematen dugu neurri hori, eta justu horren azpian, hor adieraziko diogu zein tamainatan, bale? 512 bider 512, formatu karratua. Orduan, tamaina adierazi eta deskargatu, bale? Hor bekaldean daukagu deskargatzeko ikonoa, ezkerraldeko ikona izango litzateke, deskargatu irudia, eta gero, behin hori izan da, Telegramen igotzeko aukera izango nuke, bale? Bukaeran esplikatuko dut Telegramen nola igotzen dian edo sartzen dian ikona hauek edo sticker hauek. Bueno, bukatzeko fonto aplikazioa, bale? Testuak iruditan eta sartzeko, bale? Edo, sticker bezala sortzeko. Beste oso antzekoa da, idatzi nahi dugun idatzi behar dugu, eta gero, idatzi dugun testu hori, zen formatutan ze letra mota izan nahi dugun, ze letra tamaina, ze koloretan, hau da, politxagoa uzteko, bale? Itzalak, betiko pixkat, fondoan ere letra koloretan jarri dugu, letran atzekaldean dagoen zein koloretan nahi dugun, bale? Edo zen idazteko
aplikazioetan daukagun aukerak hemen ere badauzkagu, basikamente. Vale? Bueno, eta hau ja pixkat garrantzitsuena, Telegramen nola igo ditzazkegu. Zeren lehen WhatsApperi igotzeko nahiko sinplea zen, aplikazioan bertatik zuzenean igotzen zituen. Vale? Kasu honetan, ez. Kasu honetan, Telegramen kasuan, hemen jartzen dugu. Lehenengo, stickers, vale? Stickers kontaktua bilatu beharko genuke, ez dugu sartzen aplikazio berak sartzen du hori, beraz, bai edo bai badago, vale? Ez dago, horrekin ez daukazu arazorik, beraz, stickers kontaktori bilatu, bertan sakatu, hemen bigarrengo irudian ikusten ez bezala beran iniziar jarriko du edo hasi, vale? Hortatik hurrengo irudira pasako ginateke eta behekaldean ezkerraldean menua daukagu. Vale? Menua zapaldu eta bertan aukeratu beharko nuke Create a New Sticker Pack. Vale? Lehen pakete eta hitz egin dugu, kasu honetan ere gauza bera. Vale? Pakete berri bat sortu beharko dugu, paketeari izen bat jarriko diogu, betiko bezala, eta ondoren pakete horretan sartu behar ditugu guk nahi ditugun stickerrak edo irudiak. Vale? Beraz, hor aukeratu genuke enviar sin compresión, vale? Edo, konpresiorik gabe bidali. Eta aukeratzen hasiko ginateke pakete horretan sartu nahi ditugun elementuak edo sticker horiek, vale? Behin aukeratuta argitaratu egingo genuke edo publish ikonari edo botoiari eman eta esteka gehitu, vale? Estika gehituta, stikerra gehituko genuke irudian, bale? Hemen irudian ikus ezakezu pausoak. Lehenengo irudiak aukeratu, publikatu, eta gero berak ja mezu bat emateko, cuando termine, simplemente envía el comando publish. Vale? Publish idatziko genuke, bidali, eta gero zen stiker gehitzeko, hor genuke, pum, añadir un stiker, vale? Oda, argitaratzen dugunean, aukeratzen dugu horietatik zeintzuk argitaratu nahi dugun, aukeratu, eta beste dozen stikerrak, Telegram datzagun stikerreko atal horretan, horri izango genituzke aukeratzeko. Vale? Beraz, WhatsApperako aplikazio batzuk erabiliko genituzke, Telegramerako beste batzuk. Baina, kontuen izan behar dira, WhatsAppeko aplikazioetako batzuek, ez denak, bakarrik batzuek, Telegramera igotzeko ere aukera ematen dute, baina ez da oizkoena. Gero Telegramera igotzeko ere kontuan izan behar dira, tamainak eta baldintza horiek ondo bete behar direla, bestela igotzeako momentuan arazoak izango ditugu. WhatsAppean kasuan, aplikazioekin, berak automatikoki egiten du lana eta ez dago hainbeste kezkatu beharrik. Baina, beti pausoak gutxi gorara berdinak izango dira. Aplikazio hori, pakete bat sortu, paketearen izena jarri, eta pakete horretan sartu nahi ditugun stikerrak sortu edo aukeratu. Hori egin eta gero, argitaratzeko momentua. WhatsAppen kasuan, aplikazioen bitartez, egoten da aurra aukera bat edo botoi bat, WhatsAppera bialtzeko, Telegramen kasuan, bere menutatik, azkeneko pausotan ikusikun bezala, stickers kontaktua bidali, menura jun, paketea sortu eta gero, paketean sartzen direnik stickerrak aukeratu eta publish jarri behar dugu, argitaratzeko eta gero ja horri izango genituzke, aukeratu jarri nitugunak eta ja eskuragarri izango gintuzke igotako sticker horiek Telegramen. Beraz, mila esker gaurkoan gure hitzaldia entzutegatik. Ez dakit kezkarik edo izan ez zuten, ez dut mezurik ikusten, zalantzarik baldin bako zidatzi mesedez eta erantzuten saiatuko naiz. Baina nahiko simplea, nahiko pausoak oso errepikakorrak dira bai aplikazio batekin, bai bestekin,
Beraz, beldurrek ez izan aplikazioak probatzeko, kontuan izan behar zutena da, aplikazioa eskarretza garaian, beste aplikazioaren bat probatu nahi izan ezkero, irakurri haber jendaren iritzia izan ezkero, hauen irudiak, haber ze balorazio daukan aplikazioak, azkenean aplikazio asko daude, baina jende gehienak aplikazio berdinak erabiltzen dituzte. Baina hori, aukeran asko dauzkagu beti, bai honetarako eta bai beste edozer gauzatarako. Bueno, dudarik ez baldin bakazute, gaurkoz hemen utziko dugu eta hurrengo hitzaldi baten ikusta espero dugu. Badakizue, astero hitzaldi bat izaten hitzaldi ezberdin bat izaten dizutela eta aste berdinean, aste hartetan hitzaldiak euskeraz dauzkazute, ostegunetan hitzaldiak gaztelaniaz, bale? Gaur stikerrak sortzeko hitzaldia izan dugu, bai WhatsApperako eta bai Telegramrako. Hurrengo astean tabletarekin marrazteko aplikazio baten inguruan izango hitzaldia. Hurrengo astean TikToken inguruko hitzaldia izango da. Eta hilabetea azaroko hila bukatzeko, Androiderentzako apak eta widgetak, hola, pixkat orokorra, baina pixkatenetik, baina horrela izango da. Hitzaldi hauen ordutegiak edo ikusi nahi dituzue, Gazetaguneko webgunean ere, badakizue beti informazio hau eskuragarri dakazutela, eta bai hitzaldiak eta bai beste Gazetaguneko zerbitzuen inguruan ere, bertan informazioak dakazue. Besterik gabe, mila esker eta hurrengora arte. Ondo izan.